Zientziaren divulgazioak behar bada zientziaren kasetaritza zientifikoak edo kasetaritzak ez dituen hutsuneak ero nolabait betetzera datorrela ez. Alde batetik hedabideak eta ez direlako ailegatzen toki guztietara, egunerokotasunaren menpe daudela, gai horien menpe daudela, eta bestaldetik zientziari buruz jarduteko kazetariek adituak izan behar direla, edo nolabaiteko jakinduria edo ezagutzak izan behar dituztelako, ez? Orduan, hor bai dago hutsune bat, eta hutsune hori betetzera dator divulgazioa. Divulgazioaren esparrua azkeneko urteetan indartu egin da, eragile gehiago daude, alde batetik bai ikertzaile eta zientzialariak hasi dira divulgatzen euren lana, askotako edukiak eta plazaratzen, bai artikuluak, bai YouTubeko bideoak, bai podcastak, bai argazkiak, infografiak eta hori dena, teknologia berriak ematen ditutenagatik, eta gehitu egin dira eragileak eta interes bat sortzen du. Interes bat sortzen du gizartean zientziaren divulgazioak egunerokotasuneko gaiekin lotuta dagoela. Adibidez, alarma sortzen duten gaiak badaude hor, medikamentu baten eragin ona edo kaltegarria dela eta ez dela, haragi intoxikazioa edo janarien intoxikazioa ere dela, txertoak direla eta bestelako terapiak eta ez. Eta jakin-min hori badago eta badago horren inguruan erantzuna emateko edo irizpideak, edo informazioa zabaltzeko lanean ari diren hainbat eragile. Beraz, eragile gehiago daude, indartu egin da, eta euskaraz, hori nabarmena da. Nabarmena da, ze beste gai batzuetan, edo beste alor batzuk lantzen zituzten medioak eta erakundeak eta bai divulgaziora etorri da. Horre adibidez, esanguratsua da, unibertsitatea.neten barruan dauden blogariak eta beste alde batetik adibidez sustatu edo zuzeu bezalako agerkari digitalak, non zientzia gaiak eta lantzen ari dira, argiak ere baditu ateak zabalik blogarientzako eta hainbatek zientzia gaiak eta sartzen dituzte, divulgatzen dituzte, eta une honetan euskaraz nik ikusten dut badagoela hazkunde bat, batez ere talde jakin batetik, zientzialari eta ikertzaile talde jakin batetik, eta beste alde batetik olako hedabide ero beste proiektuetako arduraduengatik eta zaletuengatik ere barne horretan. Bai. Ez dugu denok divulgatzaile izan behar. Azken finean, divulgazioa egitea norberaren beharretara dutu behar da ere. Guztiok ez gara gai zientzia saltzeko, ez da erregistruko berdinetan aritzeko, ez dago zabera testu bat idaztea, inkluso ez dago zabera testu bat idaztea zientzian, interesa dukarenentzat edo publiko orokorrarentzat, igual edabide orokor batean, irratian aritzea, eta askoz ere gutxiago aurkezpen bat egitea jendearen aurrean, edo bideo bat gabatzea. Ez dago zabera YouTubeen aritzea edo podcast bat egitea. Ez dago zabera Instagram bidez divulgatzen saiatzea edo artikulu bat idaztea egunkari batetarako. Norbera eroso sentituko da leku batean edo gehiagotan, baina ez du zertan guztietan eroso sentitu behar. Eta gainera, iruditzen zait, eta onartu behar dugula, guztiok ez garela komunikatzeko. Badudera komunikatzaileonak espekezki edo ikasi dezakitenak ondo komunikatzen, baina gero badaudela beste pertsona batzuk ez dutenak, eta ez dugu zertan behartuko behar. Azken finean, divulgatzeko gakoa eroso sentitzea da. Zeren ez bazaude eroso publikoak nabarituko du. Edo testu ez da ondo ulertuko, edo kontatzen duzuna ez da ondo ulertuko, eta horrek, betere, justu kontrako emaitza lortuko du. Jendea zientziara hurbildu beharrean urruntza ikusten dutelako ez dutela ez direla saiatzen edo oso saia dara hori irakurtzea edo ulertzea. Eta orduan,
hori erosoa sentitu behar da pertsona, eta orduan saiatu behar da, nik uste bintzat saiatu behar dela, froga egin, baietz esan negukuan, baina ikusten baldin badu ez dela eroso sentitzen, erregistro horretan igual, hitzaldi bat, ez dago zabera hitzaldi bat emotea erretiratuei edo nerabei. Igual nerabeekin ez sentitzen gustora, baina erretiratuekin bai. Orduan, hortik jarraitu dezakezu. Denok egin dezakegu, eta kontua da, nik uste dut eta hori dela garrantzitsuena azkenean dela, denok pizkatzo bat divulgatzea, gutxi batzuk dena ez divulgatzeko. Nik uste dut gai guztiak divulgatu daitezkeela, baina beste batzuk baino errazago divulgatzen dira, ez bakarrik edukian, baizik eta igual edukia zailagoa da, baina interesa piztea errazagoa da. Adibidez, osasunarekin lotutako gaiek oso errez engantzatzen dute, baina igual azaltzea zailagoa da, baina horreta badaukazu. Orduan badago beti hor konbeko mezu bat, ez? Dena divulgatu daiteke, baina goi batzuk zailagoak dira interesa pizteko, baina igual gero errazak dira kontatzen, igual metaforen bidez edo historiak kontatuta, eta alderantzez gerta daiteke. Oso interesgarria izan daitekeen gai bat oso zehar izateak divulgatzen, baina saiatu behar gara. Behintzat gai baldin bazara ondo egiteko, ez baldin baduzu zure burua ikusten ondo hori egiteko, hobez egin. Azken finean, hor nik uste dut bi kontu nagusi duela. Batetik, benetan nahi baldin badugu jendeak zientzian konfiatzea edo behintzat ulertzea egin behar dugu. Ezin dezakeguna da, pentsatu jendeak esango dela bai zuentzat dirua, bai zuentzat laginak, bai odola emango dizuet, bai dirua emango dizuet, eta ez dugu saltzen zertan ari garen. Ez bakarrik gero gura, ezik eta horretik, ez? Horrek ez dauka zentzurik, azken finean gero ez ditugulako odolaginak lortzen, ez ditugulako zergatik jendeak ez dakilako zertan ari garen, jendeak ez daukalako. Eta hori inbertzio bat da zientziaren edapenean. Baina beste alde batetik, nik uste dut privilegiatu batzuk garela zientzian lan egiten dugunok. Aukera dugula gauza oso abstraktu garaitan lantzeko, baina baita ere oso politak direnak, eta privilegio hori baita ere banatu behar dugula jendearekin. Zeren jendeak egiten duen lanari esker, beren zerri esker, guk egin dezakegu egiten duguna. Eta modu bat, eskertzeko modu bat da guk egiten dutun gauza polit horiek, gauza moloi horiek, jendeak azaldu, zeren jendeak bere parte jartzen du eta bere bizitza uzten du hori aurrera izateko. Saiatu gara azaltzen zergatik den garrantzitsua divulgazioa ikertzaile batentzat, zer ikasten duen, zer abantaila ematen dizkion, zergatik den garrantzitsua gainera divulgazio hori euskaraz egitea, eta lehenengo zatian horretaz aritu gara. Gero, non divulgatu azaltzen saiatu gara, bai idatzizko divulgazioarekin aritu gara lehen zatian, testu formalak, testu informalak azaltzen, ikusentzunezkoa ere landuko dugu, irratiari begira eta YouTubeko kanalak adibidez, gaur egun internetek ematen dituen baliabideak asko dira eta guzti horiek zatika saiatu gara azaltzen gure esperientziatik. Beno, alde batetik, divulgatzen hasteko beldurra izaten da lehen puntu hori, batzuk badira jada ziegadunak divulgatzen, baina orokorrean ikertzaileei koste egiten zaie divulgatzen hastea beldurragatik edo lehen pauso emateko zaila ikusten dute eta horretarako tresnak ematen zaitu dugu. Hasi eta behin hasita errazagoa da jarraitza, baina hor lehenengo badibidez lanak interneten divulgatzean, pero edonork irakurri izango du eta agian iruzkinak egote diren beldurrez, baina hori ez da horrela eta gero ikusten oso zagarria dela zientzia hitz egitea. Azken batean, divulgazioak ematen duen abantailetako bat horixe da, harremanak egitea eta beste zientzialariak ezagutzea, beste divulgatzaileak, sare sozialetan aritzen direnak edo blogak dituztenak eta pixka bat hor harremanak egitera eta proiektu komunak ere ateratzen dira. Ikerkuntzan daudenean, laborategietan bakoitza bere arloan espezializatzen da eta tirasoten ez dakigu ez ondoko laborategian, baizik laborategian bertan lankidea zer egiten ari den. Beraz, moduan da hau ezagutzera emateko, bai beste zientzialarioi edo gizarteari orokorrean zer lan egiten den eta zer egiten dugun laborategietan.